29. pasartea, 16. ipuina, ehiza txakurra eta bere jabea. Ehizari batek zeukan erbi txakurra, gaztea izan zen artean lagundu ziona guztiz ondo bere ehizan. Zahartu, astundu eta horzgabetu zen txakur gaizoa. Guztuiaz ere harrapatu zuen erbi bat, haulotan zegoela. Baina nola hortzak erori zitzaizkion, egin ahalak eginda ere, ezin iduke izan zuen erbia, eta indarka zebiltzala ihes egin zion. Bere jabe ehiztari alzerritu zitzaion agitz eta agirikia gogorrez diotsa. Txakur zaharra, zertarako zaitut nik niretzean, ogia alperrik jateko baizik, ez zara ezertako gauza. Esaten da, erantzun zila ederki txakur gaizoak. Jauna, urte askoek zahartu naute, eta dakusan bezala ez zaitortxik ere gelditu. Noizbait, nire urte loratuetan, beharekin nion, nire bidez, hil zituen erbi asko. Orduan, esan ohi zuen arro-arrorik. Ez zeukala inork berorrek bezalako erbi txakurrik. Diru askoagatik ere ez ninduen salduko. Berriz, orain, zapaltzen nau agirika. Ematen didan ogia, dadamuz eta borondate gaiztoz. Postuko litzateke hilik banengo. Zer egin dezaket bada zahartu manaiz? Noran nik urteak atzeratu eta indar berriak hartu? Oroi bedi nire gaztetasuneko egikarekin. Errukitu bedi nire ezinagatik. Hoben duke lehen bezalako oinak eta hortzak banitu. Bada bihotza lehenengoa dut. Ipuin honek irakasten du argiro, gazte egunetan behar gina izan denari, ez aioela erakutsi behar mukeratasunik, gerora zehartzen egon baino besterik ezin duenean. Etxeko buruak hartu behar dituztela ondo eta erruzkiz morroi eta mirabe, sartu artean behar ginak izan direnak. Ez bota kanpora aterik ateogia bilatzera. Eta arrazoi gehiakorekin umeak behar diotela lotxa gorde. Amodioz hitz egin, aurpegi ona erakutsi eta lastasunez begiratu guratu zahar beharrik ezin dutenei. Zahar nekatuei ondo begiratu, behar eginak ondo saritu.